Berriro jostailu guztiak lurretik. Ai, ama. Zer egingo dut? Berriro jostailua jaso gabe? Me katxiz lamar. Azilen bailen jasotzen edo faldu gabe geldituko zea. Hola? Edo nola indezaketo hobeto? A ber, saiatuko naiz. A ber, Maitia, jasoin behar dugu, afaltzeko garaia baita. Badakit oso gustoa zaudela, baino hobeto dugu jaso eta goxo-goxo elkarrekin afaldu, ni lagunduko izu jasotzen, eta bihar gauzak toki berean topatuko ditugu. Ados, venga, lagunduko izu jasotzen eta gero jango dugu tortilla goxo-goxo bat? Zuk ustezu funtzionatuko duela? Jarri dazu hemen. Venga.